Alaine Gezalaga naiz, urritxoarra, 53 urte dauzket, eta automatizazio eta robotika industrialeko goi mailako zikloa ikasi nuen duela 3 urte. Egia esan, klasean hasi ginenean, lau emakume genden bakarrik, oso gutxi harritu ninduen horrek, baina hori ez zen izan oztopo aurrera jarraitzeko. Behar bada ikasketak izan ziren oztopo gogorrena niretzako, ez jakintasuna gauza berri bat, erronka berri bat, eta, baina orduak sartu eta gero aurre egin nion, eta harro nago nitaz. Ikasketa hauek aukeratzeko arrazoi nagusia izan zen, betidani gustatu izan zaidala industria eta teknologia arloa. Eta ikusten nuen lan aukera handiak zeudela. Ikasketa burutu nituen garai hortan, egia esan babesa somatu nuen lagun eta familiaren aldetik eta egia esan oso eskertzekoa da. Gaur egun, Fagor Elektronikan ari naiz lanean, erreparatzaile modura, eta produzioaren azken fasean egiten dut lan, lineatatik ateratzen diren plaka elektronikoak konpontzen, eta dituzten akatsak funtzionalean ondo daudela ziurtatuta gero, klienteari bidaltzen zaizkio. Plaka elektroniko hauek, zirkuito hauek, topatu daitezke etxeko indukzio plaketan edota ibilgailuen argietan adibidez. Nire lanean gehien gustatzen zaidana da egunero ikasten dituzula gauza berriak eta lankideekin elkarlanean aritzea. Eta behar bada gutxien edo saien suertatzen zaidana da normalki agertzen ez diren akats horiek konpontzea, baina lortzen dudanean oso harro sentitzen naiz. Mezua behin ikasle guztientzako ikasten jarraitu dezatela oso garrantzitsua da. Eta emakumei zuzenduta ez ezazue izan beldurrik industria munduan sartzeko. Gero eta gehiago gara arlo honetan lanean eta nire ustean oso ondo egiten ari gara.